Cuba Información. Este año se celebra el 40 aniversario. Aurten, Kuban, Gazteriaren Irlako Eskola Internazionalistaren sorreraren 40. Urtemuga ospatuko da. Joan den mendeko 70. hamarkadaren bukaeratik, Afrikako eta Latinoamerikako milaka gaztek ikasi dute eskola horietan, Kubako gobernuak emandako beka batekin. Ekitaldietako batean, Namibiako pertsona batek, zeinak, han ikasi zuenean 15 urte zituen, Kubak erakutsitako elkartasuna eskartu zuen, eta adierazi zuen, egun, Namibia bezain kubatarra sentitzen dela. Bera, bere herrialdeko beste adingabe batzuk bezala, arreta psikologikoa jasotzeko iritzi ziren Irlara, Kasingako sarraskiaren ostean. 1978ko maiatzaren 4an, Namibia okupatuta zegoen, eta Hegoafrikako aireko indarreko hegazkinek bombak jaurti zituzten han hemenga Kasingako errefuxiatu kanpamentu baten kontra. 650 lagun hil ziren. Kubako gobernuak bekak eman zizkien bizirik atera ziren 600 pertsonari baino gehiagori, eta hala, Gazteriaren Irran ikasi zuten. Horixe da, era berean, Claudia Gris Usonaren kasua. Urte batzuk geroago, Namibiako enbasadorea Kuban izango zenarena, hain zuzen. Bere hitzek gaur hunkitu egiten gaituzte. Ni, Kubako iraultzaren fruitu naiz, berari zor diot bizitza. Kasinganen gudari internazionalista kubatarrek salbatu bainin duten. Beste aur batzuekin batera, Kubara eraman dinduten. Bertan sendatu eta hasi nintzen, eta hezkuntza ere jaso nuen. Hori guztia haren eskuzabaltasunari zor diot, ari, Fidel Castro komandanteari. Kubak Afrikari erakutsitako elkartasunaren historia da, baina edabide handiek, egun, buruzagi kubartarra iraintzeko asmotinkoa dutenek, ura hil eta urtebetera isiltasun geruza handi baten azpian lurperatzen dute.